Milaka toki eder daude munduan. Zenbakiak, 101.000. Kaixo adiskide, zer moduz? Ondo ezta? Gaur bidaia bat antolatzeko kalkuluak egingo dituzu. Distantziak, prezioak. Datozen oporretan, hemendik milaka kilometrora joango naiz. Bai, Hego Korea ezagutuko dut. Hegazkin txartela 900 euro baino gutxiago ordaindu dut. Aukera paregabea ezta? Etorri nahi duzu nirekin? Bideo pasarte honetan, Olaia eta Peio Aribeko zubiaren erreportajea grabatzen ari dira. Hasiko gara, Peio! 3, 2, 1... Kaixo denoi, Aribeko zubi esekian gaude. Ehunka, milaka turistek gurutzatzen dute zubi hau egunero. Kopuruak adierazteko zenbakiak erabiltzen ditugu. Adibidez, bidaietako distantziak eta prezioak adierazteko. Gogoratu zenbakiak izenaren aurrean jartzen ditugula. 100 turista, 900 euro. 100-tik 1000 arteko zenbakiak aztertuko ditugu. 100, 200, 2 aldiz 1. Hortik aurrerakoak honela sortuko ditugu. Zenbakia eta 100. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, eta multzoa ixteko 1000. 101-tik 900 eta 99 arteko zenbakiak honela idazten ditugu. Zenbakia, gehi eta gehi zenbakia. Adibidez, Hego Korean 300 eta 50 museo eta antzestoki baino gehiago daude. Bukatzeko, Peiok bideoan erabili duen formari erreparatuko diogu. 100, 1000. Forma horiek kopuru zehatzik eman ezin dugunean erabiltzen ditugu. 100eko batzuk edo 1000ko batzuk adierazteko. Adibidez, oporren lehen egunean, Bilboko autobus geltokian 100 pertsona elkartzen dira. New Yorkekoan berriz 1000. Lagundu esaldiak osatzen, kopurua adieraziz. Hotel handi horrek 200 ohe ditu. Hotel horretako logelarik merkeenak 250 euro balio du, eta garestienak 500 euro. Hego Korean 350 museo eta antzoki baino gehiago daude. Bilboko autobus geltokian jende asko, 100 baino gehiago elkartzen badira, nola esango dugu? Geltokian 100 pertsona elkartzen dira udan, ala geltokian 100 pertsona elkartzen dira udan. Geltokian 100 pertsona elkartzen dira udan. Zenbakien kokapena. Eunetik 1000 bitarteko zenbakiak. Ehunka, milaka.
Ondo ibili!